Bagara edo ez gara. Hau askotan egindako galdera dugu. Badugu hizkuntza bat, badugu izaera bat, badugu nortasun bat, badugu kultura bat, eta abestiak dioen bezala. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire, Bizkaian bagara. Lau era desberdinetara esaten dugu bagarela. Eta modu berean, gure bihotzeko taldea deitzeko ere baditugu beste horren beste era. Euskal Herria, Euskadi, Euskal Selekzioa, deitura desberdinak, baina talde bakarra, denok batzen gaituena. Bagara, Euskal Selekzioan bagara. Urriaren 12an, denok Mendizorrotzara. Gara